atzo, oso ondo esan du Laura, atzo Urkulluk, adierazi zuen, berak ez duela agintzen bete ezin duena. Eta guk diogu, gauzak egin daitezkela, borondate politikoa baldin badago. Eta EH Bildu osatzen dugunok, Urkulluk egin nahi ez duena, egingo dugu. Herri honek aurrera egin dezan. Adibidez. Adibidez, ikerkuntza eta garapenerako inbertsioa, barne produktu gordinaren 100%-ra eramango dugu. Herrialde aurreratuenak duten kopurura. Borondate politikoaren baitan dagoelako neurri hori hartzearena. Eta horrekin gure herria jarriko dugu aurrera begira. 100 produktibo ere indartuz eta zabalduz, ezagutza sortuz eta kalitatezko enplegua ere lortuz. Herri honek izan duen belaunaldeik prestatuena, jaso duen gaitasunak gizarte honi bueltatzea eta gure enpresei ere bai. Europako eta munduko lehiakorren artean jarri nahi dugu. Guk nahi duguna da gure herria mapan jartzea.